Korrikakoek dituzietenan dokumentala egiteko oso ezustean hartu nuen, eta sorpresa handiz, ze guretzako korrika, ez dakit, uste, lehendabiziko aldiz korrikan atera nintzen 7 urterekin 82an, uste dut, ez nago seguro, baina nik uste dut izan zela 82an, nik 7 urtean dauzkala, eta nire bizitza guztian zehar bizizan duan gauza da. Gure ospakizun guztien artean ederrenetako bat, hunkigarrienetako bat, eta egia esan, ez dakit ez, bertan parte hartu ahal izatea, kide bat gehiago bezala, aportatu ahal izatea, zure begirada korrika izango den zera ez, artefakto guztien barruan, da niretzako oso arro egoteko arrazoi bat, eta nire ibilbidean ez dakit, mugarri polit bat. Ni beti izan naiz korrikako parte hartzaile soila, korrika atera dena seme-alabekin, lagunekin, eta azkeneko urteetan nire bizi naizenez mugan bizi izan dute korrika, dala behar toki politenetako bat, muga daukan esanguragatik, bai ikuspegi geografiko batetik eta bai ikuspegi politiko batetik. Eta gaur egun gainera mugan dagoen iskanbila guztiagatik ere, oso polita da, pasatzen garenan milaka eta milaka lagun horiek Hendaiatik Irunera edo alderantziz, oso polita izaten da, irudiak, erailitugun irudi guztiak izan dira orain hartutakoak. Azterketak euskaraz taldea nik oso ondo ezagutzen eta aspaldi zen nire seme-alabak sehaska ikastolako ikasleak dira, eta oso gertutik bizi dudan problematika da. Gainera niretzako oso barneratuta da, oso naturalizatuta dagoen gauza da, eta kontziente naiz, ni bezala hegoaldekoa den jende gehienak ez dela ezagutzen. Zoritxarrez, naiz eta askotan aipatzen dugun, naiz eta askotan agertzen den komunikabideetan, iruditzen zait hegoaldeko jende hartzea da pixkat impermeablea dela, azterketak euskaraz taldearekiko eta horratzean dagoen arazoarekiko, eta ni bai, bizi izan dut lehendabiziko persona nire seme-alabekan daudelako, eta iaz oso gertutik haien baitan bizi izan nintzen, dokumentala egitera nintzelako. Azterketak euskaraz taldeak niri ere egiten dizkit gogoeta asko, baina bat aipatzeagatik aipatuko nuke boteretzea, niretzako dela oso gauza ederra sehaska ikastolako ikasleek oso bera duten gauza dalako. Nik nire seme-alabak ikusi izan ditut oso txikitatik manifetara joaten. Manifetara joaten beraien eguneroko bizitzari lotutako gauza baten alde, ikastolaren alde. Eta horrek oso ikasle perfil berezia sortzen du ikasleengan. Oso ikuspegi kritikoa, oso ikuspegi militantea, naiz eta beraiek ohartu ez, askotan, eta beste askotan ohartzen dira, baina naiz eta ohartu ez, oso perfil berezia sortzen da ikasleengan. Eta hor badago boteretzeak oso polita dana, ez bakarrik beraien hizkuntzari eta beraien bizitza akademikoari dagokionez, baizik eta jendartean sortzen den problematika guztiekiko, oso ikasle sensiblea bilakatzen dut horrek. Bai, oso harro nago nire dokumentala nire dokumentala dagoela korrikaren barruan, baina behar bada hori baino gehiago sentitzen duana da harrotasuna naizelako bat gehiago korrikaren baitan, aurten, eta hori ez dut inoiz tokatu, beti izan naiz korrikalari bat, eta aurten banaiz korrika den artefakto horren parte eta horrek biziki arro sentiarazten.